Bueno, danak ikasi beharko genuke, nik uste Ibarretxek batetikan estatuto politiko berria onartu zenean, ba, bueno, ikusi izan onartu zela Ezker Abertzalearen boto batzuri esker. Baina Ezker Abertzaleak garai hartan 7 boto zituen, da izan zian 3 alde eta 3 kontra. Da 7.-garrena Urrutiko Etxea da zen. Da Urrutiko Etxea ihes egin da zegoen. Orduan, politikoki eta, bueno, esan nahia hortxe dagoelako, Ezker Abertzalea proiektu bati ematen dizkionen 3 boto alde eta 3 kontra, azkenean zein da ondorioa, 0. 3 alde, 3 kontra, hor efekto neutroa dago. Posibilitatu zuen tramitatzea. Baina garbi zegoena zen eta da Eusko Alderdi Jeltzalea bai, da agian ez danak modu berean, Eusko Alkartasunak ere bai, Ezker Batuak ere bai, baina Ezker Abertzaleak ez zuela hori bere proiektu bezala ikusi. Eta 2004 urtean bozka eman bai, 3 alde, 3 kontra, eta gero otsailaren batean 2005 urtean kongresuan atzera bota zuten. Kontsulta legea etorri izan, eta hor ere kontsultaren aldeko apostua bi galderekin, jendeak astuta dauzka galderak, baina denborak arrazoi ematen dio galdeketa proposatu nahi izan zuenari, bestea beste etaren amaierari lotuta zihoan galdera bat zegoelako, hau da amaiera elkarrizketatua izatea. Eta bigarren galdera da, eta zan, ba, estatus politiko berri horren aurrean, ba, erabakitzeko eskubidea oinarritzat hartu, eta eskubide horren eskutik ariketa paktatu bat egitea. Hori izan proposamena, ez? Bueno, galdeketa bertan bera utzi zuen Lehenbizi Zapaterok eta konstituzionalak. Gauza bera gerta dakiuke Katalunian antzeko ekimen bat egite baldin bada. Orduan, hortikan ikasgaien bat atea behar da, garbi. Gu bat nausiki atatzen dugu. Eta da, antzeko prozeso bat bultzatu alizateko, ez dula soilik, ez dakit, instituzioetan edo egitura politikoetan gauzatzen den prozeso bat izan behar bakarrik. Edo daukazu gizartearen bultzada, jendearen babesa eta indarra, eta zuk politikoki egiten dezuna da horren ondorio, edo alderantziz porrot egiteko arriskua daukazu. Ez baldin badaukazu babes hori, ez baldin badaukazu sentitzen bultzada hori, politikoki egingo duzu, baina agian oso bide motxa eduki dezake zure ibilbide horrek. Hori ikasgai bezala.